Ameslarien banda. Azenario urdinak eta banana gorriak. Gogoratu jokoaren arauak. Bakoitzak karta bat kendu behar dio eskumako kideari txandan-txandan. Kolore bereko 4 karta lortzen dituen lehenbizikoak irabaziko du. Ados? Eta ez du balio tramparik egitea. Joko arauak zorrotz betetzeko daude. Bai, konforme. Auskalo! Nik hause hartuko dizut. Ederki? Nik? Hause auskalori. Ai, ai, ai. Aus! Tete, zer da maukan gordeta duzun hori? Karta bat da! Trampati iruzurtia marrutxu tramposo alakoa! Baizera, alarma! Utzi kartak, gero jarraituko dugu. Auskalo, zureak ez du izenik. Auskalo zenbat karta gorde dituzun maukan. Auskalo! Lo, auskalo! Gero argituko ditugu kontuak. Orain ametxen ontziak zein arazo topatu duen ikusi behar dugu. Amesgailuaren pantalla ondatuta dagoela ematen du. Azenario bat ikusten da, baina urdin kolorekoa. Eta ondoko banana ez da horia, gorria baizik. Xirristi-mirristi! Azenario urdinak eta banana gorriak. Umetxo honek koloreak nahastu egin ditu. Auskalo! Kikili salda! Hori oso arriskutsua da. Semaforo baten aurrean ez du jakingo noiz itxaron eta noiz bidea zeharkatu. Edo partxiz jokoan aritzean. Ez du jakingo zein diren bere fitxak. Bai, gure laguntza behar du lehen bailen. Aus! Nora doa Auskalo hain azkar? Lemara, seguru. Ametxen ontzia lehen bailen hurbiltzeko odeioera. Zuk eta biok bila dezagun zerbait altxorkutxan. Zerbait oso ona izan beharko da. Zerua zein koloretakoa ikusiko du. Eta zuaitzetako hostoak? Eta hortzadarra? Baizera. Hartu arnaz eta lasaitu. Seguru zerbait bikaina topatzen dugula. Tatxan! Paleta eta pintzelak! Zera, ez hitzaizun burutik pasatuko gaizki ikusten dituen gauza guztiak pintzel txiki horrekin berriz pintatzea? Bai eta ez. Paleta eta pintzela magikoak dira. Aski da kolore egokia pintzelarekin aukeratu eta kolorez aldatu nahi den hori ukitzea. Eskerrak, bestela nekez bukatuko genuen umea esnatu baino lehen. Auskalo! Guazen! Auskalo! Lagunok, begiratu ondo nola erabili behar diren paleta eta pintzelak. Azenarioaren kolorea konponduko dut lehenbizi. Hurbildu, pintzelaren punta paletaren kolore laranjan busti, azenarioa ukitu eta kitxo! Auskalo! Nire txanda. Egia esan, ez dakit zein zapore izango lukeen banana gorri batek. Marrubi zaporea agian? Edo tomate zaporea. Horia hobetu. Auskalo, zure txanda! Hola! Xirristi-mirristi! Arroxa kolorekoa naiz! Zuk ere txerritxoa ematen duzu horrela. Eta zuk piperra, edo sugandila. Noski! Harrapatzen bazaitut, etorri hona! Oh? Kaka kolorez margotuko zaitut! Tira, ongi pasatu dugu, baina nahikoa da. Bai, zentzatu gaitezen eta ametsa konpontzen amaitu. Kantatzeko prest? Berdea edo horia, urdina gorria, beltza laranja edo bestela zuria. Tomateak kolore, hautxe du osagai, eta zuhil
saltzaileen. Kamioiak ere bai, zein da? Gorria. Limoiak zein artoak kolore hau dute, pista eguzkizpiek emango dizute. Zein da? Horia! Esnearena zein den, zuk ez badakizu, azukre apur batekin, asmatuko duzu. Zein da? Zuria! Ongi! Berdea edo horia, urdina gorria, beltza laranja edo bestela zuria. Berdea edo horia, urdina gorria, beltza laranja edo bestela zuria. Ondolo egin, txambelin! Auskalo, trampak egitea oso gaizki dago. Enaiz berriz zurekin arituko karta jokoan. Baizera, ez izan hain gogorra. Trampa txiki bat baino ez da izan. Ez da inbesterako. Trampa beti da trampa, handi zein txiki. Ara, ara, ara. Zer da odeiardiak ahoan duen hori? Karta bat! Nor da orain trampati 3 urti 10 utxu tramposoa? Lo, auskalo. Zera, hori ez da nirea. Ez zera? Odeiardiak eduki du salbagailu azpian gordeta. Tira, ondo da. Badakizue ez zaidala galtzea gustatzen. Ez da niri ere? Eh? Aus.